Kaixo, gaur Andoni Agirre Gomezkorta dugu Euskal Jakintzako webgunerako eta Andoni antzezle donostiarra dugu eta gaur egun bere semanitan lan egiten du. Bere ibilbide profesionalari dagokionez, tuatu eta azeparea antzezlatan aritua besteak beste eta baita sorginen laratza saioko zenbait esketxetan eta hasi berriak telesaila. Kaixo Andoni, Kaixo. Eskerrik asko elkarrizketa honi tartetxo bat eskaintzagatik. Zuei. Aipatu bezala, antzezpen ikasketak burutu dituzu. Txikitatik altzen nuen antzezle izateko berdin hori? Bai, behar bada konstienteki ez, baina bai, beti gustatu izan zait antzezpena. Txikian nintzela nire arreba nagusiak egiten zituen bere antzezlanak eta ikastolan eta nik juten nintzen entsaiotara eta bar, eta gustatzen zitzaidan, bai. Eta horrez gain, hainbat iragarkitan parte hartu duzu, Keller Garagardaren epa arrakastetxon adibidez, eta ETV-rako spot askotan. Zer nolako eragina izan dute zuritza profesionalean edo beste lanetarako ateak ireki dizkizute? Bueno, Kellerren iragarkian kasuan baietz esango nuke ez. Berez, bueno, badakit ua ikusita gogoratu zen lanarekin orduan Baia Semanitako zuzendari zena. Eta orduan, gutxienez hortarako besterik ez bazan izan ere, balio izan zuen, ez? Eta azkenean, ezagutzera ematen zea, iragarki batekin, eta jendeak ikusten zaitu, eta lanbide honetan ibiltzen direnak ere ikusten zaituzte, eta azkenean, garrantzitsua da hori ere. Zer alduzu inoiz zure bizitza profesionalean, egoera deserosoren bat zure esku balego ezagatuko zenutena? Nola, barkatu? Egoera deserosoren bat zure ibilbide profesionalean? Bueno, deserosoak, lanbide guztietan bezala beti egoten da gauzaren bat pixka bat itxusiagoa edo, baina, bueno, nik ezabatu ez nuke zer ezabatuko ez. Honetik eta txarretik denetik ikasten da. Azkenean txarrarekin bizitzen eta txarraz ikasten ere ikasi behar da. Baia Semanita hasieran Oskar Terolek aurkezten zuen, zer da burura datorkizun lehenengo gauza karbonen proposamena egiten dizutena? Bueno, ardura handia eta ez dakit beldurra esango nuke ez, nik ez nuen sekula elkarrizketa bat egin, behintzat egin dituen kalean, jaiak saioan eta bar, baina pertsonai ezagunei eta bar ez nien elkarrizketarik egin, orduan nik ez nekien egia esan nola egingo nuen, eta ongi egingo nuen ere lana, baina, bueno, azkenean zekitenek nigan konfiantza zuten eta, itxu nintzen kasu horretan. Gero eta berrikuntza gehiago ditu saioak, antzezlei eta talei dagokionez, azalduko aldizko duzu zure ustez alderdi onak eta txarrak, zergatik eman zen dituzten aldaketa horiek? Bueno, aldaketak egiten ditugu guk urtez urte eta urte baten barruan ere albada egiten ditugu aldaketak, ez? Pentsatzen dugu programa oso freskoa izan behar du programak eta freskotasun horrek ematen dio atalak aldatzea, ez? Eta beti izan da atalen bat arrakasta gehiago duena, beste bat gutxiago, orduan pixkat erne egon behar dugu zeinek funtzionatzen duen, zeinek ez, eta hori ikusita batzuk kendu eta besteak jarri. Orduan batzutan denek funtzionatzen dute, baina azkenean zuk ere behartzen duzu zure burua. Naiz eta danak ondo funtzionatu, bada bat pixkat gutxiago funtzionatzen duena eta daukagu beste ideia berriago, baina aurrea. Baia Semanitako esketxu ugaritan hartzen duzu parte, pertsonaia desberdinak jorratuz. Denen artean zein da zure ustez zure izarekin gehien kointziditzen duena? Nik esango nuke bat ere ez dagoela, ez? Egiten dituen pertsonai guztietarik, ez? Denak pertsonai komikoak dira eta denek dauzkate beren miseriak eta agian pertsonai guztiak hartuta bakoitzetik atera genezake nire ezaugarri den bat bakoitzetik, baina ni antza ez dut uste inoren aldanik, ez? 2006an Baia Semanitak Onda saria jaso zuen, zer suposatu zizuen horrek? Bultzakada handia, ez? Momentu horretan pasa genuen urte bete taldearen banaketa egon zenetik eta orduan zan momentu bat oraindik
urte bat genera matzan martxan, baina oraindik behar genuen norbaitek esatea, bide honetik zoazte edo, ez? Eta ondaz jasotzea hori baino zerbait gehiago izan zen. Niretzako izan zen, ez dakit, gauza oso ederra. Saioko zein atal gustuko duzu gehien? Euskolegas, Javier Clementeren kontakizunak, Los Batasuns... Nik disfrutatzen duen euskolegasekin, aurten ja euskolegak ez daude gurekin, beren izaera propioa dute eta beren telesail propio izango dute aurten, baina semanitaren barruan niri asko gustatzen zitzaidan euskolegas egitea. Zeren, dia pertsonai batzuk luzapen edo iraupen handikoak programaren barruan, bi denboraldi uste dut izan direla, eta gainera arrakasta izatea eta hortaz baliatzea telesel bat egiteko, harro sentiarazten hau eta gauza polita izan. Balduzu norbait eredutzat zure lanen jarduteko? Ez naiz zehazki inorrengan fijatzen. Pertsonaiekin bezala, nik miresten ditudan aktoreak edo lanbide honetan ibiltzen direnen artean, beti dago baten bat ezaugarriren batekin gustatzen zaidana eta bakoitzetik pixka bat hartzen, baina ez dago, ni izango naiz hau bezala, saiatuko naiz hau bezala izaten. Azkenean, aktore bakoitzak, pertsona bakoitzak izan behar du bere izaera propioa, eta izaera propio hori lortzen da besteengandik ikasten, baina denetatik pixka bat. Nola daramazu ezagun izatea, jendeak kaletik ezagutzearena? Batzutan gogorragoa da, bestetan hobea. Nik daukat suertea egiten dudala programa komiko bat, eta orduan jende gehiena dena ez esateagatik modu honean hurbiltzen zait, eta zoriontzeko eta irripar batekin, ez? Baina, nik ere baditu nire eguntxarrak, eta tartekan norbait hurbiltzen zait, pentsatzen duelako, nik egingo dio dala txiste bat, hasi, sin maz, eta ez da nire egun hona, eta ez diot egiten, eta denaren beti saiatzen naiz, zintzo jokatzen jendearekin, ez? Inor gaizki tratatzen, mundu guztia etortzen modu honean, eta merezi dute gutxienez ondo tratatzea. Eta, bestetan igual nahizu bakarrik egon, eta bakarrik egotea ezaguna zarenean pixka zaila da. Mendira ez bazuaz, zaila da, ez? Eta askotan igual nago semearekin bueltak ematen, herritik edo, eta nahizu semeaz disfrutatu, lasai, eta sentitzen zueti begiren bat edo beste zuri begira, eta batzutan gogorra da. Azkenean, bate jakin behar du, honetan lan egiten badu hori gertatuko dela, eta asumitu behar da. Nola edo non ikusten zure burua hemendik urte batzutara? Beste zerbaitetan aritzea pentsatu dizu inoiz? Bai semanita ez da betireko izango. Naiz dut bukatuko da, eta gaur egun telebista dagoen moduan bai semanitaria disenti irauten du, ez? Ez dago programa askorik hortik 6 urte daramanik emititzen. Orduan, gero beste zerbait egin beharko, zer izango da, ez dakit, baina horretarako ere batek preste egon behar du, eta nik ere prestatu behar dut pixka bat momentu horretarako, ez. Bai semanita bukatzen denean, eta egon beharko dut beste zerbaiten zai, eta zai egon beharrean hobe bila jotea. Ez dakit zer izango da, ez dakit. Alba telebista gehiago, eta bestela antzerkia ere falta motatzen dut, antzerkia. Eta laneko kontuak alde batera utzita, zure aixialdean zer duzu gustukoen? Lasai egotea. Nik daramate bizitza oso gelditzen ez geana, jendeak ikusten gaitu kaletik eta pentsatzen dute gu oso ondo bizi garela, baina ni eta nire lankide guztiak iaia hemen Miremonen bizi gara, etxera jungabe, orduan gustatzen zait, lanik ez dudanean lasai egotea, etxean edo etxe inguruan bueltak ematen edo ez dakit, asteburu pasa hortik. Eta bukatzeko, emango zen iguke alkuren bat zureak bezalako elkarrizketa borobilak egiteko? Batez ere, batek egon behar du pixkat ziur bere burua ziur eta egin dezakenaz ziur eta lasai. Eta lasai zen, azkenean aurrez aurre daukaguna beste pertsona bat da, gu bezala, bere akatsekin eta bere bertutekin. Eta gureak ulertzen ere jakingo du, orduan, lasaitasunez hartu behar dira gauza. Eskerrik asko eta zortean. Zuri. Vale. Ya está.
Bueno, musu handi bat eta besarka handi bat Euskal Jakintza webgunean nabigatzen ibiltzen zareten guztioi. Aio!